saio normal bat balitz desartu eta humoretik alba da humoretik eta tranqui. Eta saiatuko naiz humorea jartzen eta oreka bat bilatzen bakarkakoarekin. Aurreko baten epai izan doko batek esan eustan ambizion, eta zen abaitu, aurten bat segaitik ez joango naz finalaren bila, da espator, estator, baina bueno, ni horretara joango naz. Sari batan nitzako finalean egotea, ja aukerakin egotea ja nitzako sari basan. Inoz baino konstientia unaz, kapaz nazela irabazteko. Ez dakit bereziki zer pasebiako lehitiken. Badakitena da, ez dana faltako nire aldetik alegine. Naharitzen da aldaketarako gogu ere badagoela, orduan hala tokatzen bada horretarako prest baita ere. Ibili zait jendea burua berotzen, aurten txapela ezakitzer, saiatu zergatik ez saiatuko gara, horretara goaz.